elkartu gara hemen azken egun hauetan jakin dugulako ukatzen ari direlan Nafarroko administrazioan baimenak euskara ikasteko. Orduan, naiz eta baldintzak bete jendeari ukatzen zaio baimena, eta argudioak dira oso ezberdinak. Momento batean ez dutela nahiko maila zea ikasteko, justo kontrakoa ere bai, maila nahikoa dutela, edo bere lanpostuak ez duela rekisito hori. Bueno, arrazoiak desberdina, baina azken finean ukatzen dira baimenak. Beraz, kasi behartu gaituzte etortzera kalera, eta hola jarraituko dugu, lortu arte gure eskubideak baimen gehienek ukatu dira hemen. Horrezegatik, departamento hontan, orduan horrezegatik hasi gara hemendik. Dena den, ukatu dira ANAP-en ere bai, eta Instituto de Salud Publican ere bai, baina bueno, hemen gehienek. Badugu, garai bateko dekreto bat, non jartzen den, nola, osea, ze pausoak eman behar dituzu eskatzeko eta nola lortu baimena, baina ez zaie bat ere inporta. Behartuta baldin badude kontratazio bat egiteko, bordun lotzen dut hori, ez dutela dirua, ez dutela egin nahi kontratazioa, baina azken finean ukatzen dute eskubide bat.